Eguerdi hon guztio eta ongi etorri nerea izagirrenen prentxaurrekora. Amaia, zurekin hasiko gara, bai? Kaixo, nerea. Bueno, e, sorionak, garepenagatik pena batik. E, Zemoduz, ligan berri irabazion eta ze garrantzia moten dotzazue garepen horri. Bo, bueno, nik uste garantitxoa izan zela, ez da azkenean egia ligan ez genuela oso sentxazionarekin bukatu, e, selezora juna baina bueno, nik uste taldea ondo etorri dela, biharren aurka gustora sentitu ginean, egia aurrekoan ba, bueno, lehenengo zazian kosta egiten zaigula, bigarrenian taldea hobeto hobeto sartzen da partiura, eta bueno, ba, pozik ez da garaipena garrantzitsua iru puntuak etxian, da ber, hemen dikana horrela iru eta iru jarraitzen dugun. Kaixo, Norea, em... Eibarren kontra garaipen sufritua izan zen, Eibar beko talde bada horrek esan nahi du hemendik aurrea partida guztiak ere horrelakoak izateko prestatu behar duzuela? Bai, ezta, eh, azkenian <laughs> liga gogorra da, eh, goran dauenak eh, asko jorasten ari gara, baino beran daudenak ere, nik uste dut mendikan aurrea partio guztiak zaiak izango diela, eh, badakigu bueno, orain Andaluzialdera biru partio azkagu, eh, iruak gogorrak izango dira kanpoan, etxean ere, bueno, eh, gogorrak izan, izango dira mendikan aurreako partio guztiak ez da barra gara gure jokua egiten, alik eta gauzak oberen egiten, eta bueno, nik uste aurreko partiotikan asko ikasiko dula, zeren azkenian bai lehenengo zatitikan asko atebarko barko ditugula hobetzeko eta bigarren zatiarekin geratzeko, ez da. Eta duzu, Andaluzia, betiz lehenengo, ze partidu espero duzu, nola, nola egingo diozu aurre? gora ezta azkenian, bueno, Andaluzian jokatzea ez da erresa izaten, bakigu bai beti Sevilla eta Huelva bai, hiru partio gogorak izaten dira, beraiek badakite zerta jokatzen duten, e, oso argi gainera e, joko alari gogorra dira, kontaktu asko gustatzen zaie eta bueno, ba gukolako partio espero dugu, ezta? Ez da ez lehenengo aldia jokatzen dugula beraien aurka eta bueno, aste hortan, aste honetan hori ari ga prestatzen, eh aliketa hoberen iritsi eta gozak aliketa hobeten egiten saiatzea azken partiduan ere, beste behin, eh, gol bikaina sartu zenun. E, eh, ez zure, zure buruan nola ikuste eh, zure momentu honenian e, eh, jokoz eta batez ere, konfiantzaz ikuste ezun zure burua? Bueno, egia nik uste jarraipen badela ez da, eh? Lengortian oso sentzazionak izan itun, e, egia da, bueno, azten ari naizela, e, entrenamentutan ere gustora saia sentitzen naiz, baino nik uste gauza asko ditutela hobetzeko ez da, e, egia da baloiarekin ondo modatzen naizela, e, konfiantza dauka niregan eta egia da bueno ba are hartzera iristen izenean, ba askotan porteria dakatela buruan ezta da? baina gero bueno bai defentsiboki nikuz oraindik an erdian jokatzen hasi naizela erdian jokatzeko gauza asko behar dira eta nikuz eta oraindik an gauza asko azkatela hoetzeko zure galderari esango nioke oraindik ez nago lan ere puntu hobenean Golak garrantzitsuak izateaz gainera ikusgarriak ere badira Bai, ez da azkenian, bueno, egia da, ba, kanputikan jaurtetzen dian tiro guztiak normalean, ba, bueno, ikusgarriak izaten direla, egia da, bueno, nik, bai, entrenamendutan, nahiko asko lantzen detela, ez da, behin er, e, area hartzorta iritsita gero, ba, bueno, kanpoti jotzea, e, ba, egia da area barruan enaiz naizela asko mugitzen, enaiz delantera antera horietako bat, baina, bueno, bintzat, kanpotikan bai ezkerra, bai eskubi ba, aldik eta azkarren bota, iru e, paloen artean bali mani joa ondo jongoa delako, ez da, egia da, bueno, azken aldo hontan denak ondo ateratzen direla, eta, bueno, ba, sartzen dira momentun, ba, jarraitu. Nerea, komentatu duzu, aurreko partidua behar baleotxean zebala, bat ez belenengo zati hori, gauzak ikasteko, ikusteko zertan obeto biadozue, bueno, ba, zertan obeto biadozue. Ba, bueno, azkenian badakigu mendikan aurrera horkituko agaran talde asko, ba, seguramente atzean itxengo gutela, ezta, eta gero kontratake horretara jokatzea, badakite guk baloia ondo moitzen dugula, eta normalian, ba, partioen jabe izaten garela, ezta, eta nik uste mendikan aurrera holako partio asko aurkituko ditugula, beraien bueno, arean ondo gordeta eh, laguntzak asko itxiko dielako beraien artean eta gero ba kontratake horretara jokatzea, ezta? Nik uzet taldeak hor bai e, eh, baloia galdu talenengo presionetan gehiago betu bar dugula eta gero batzeraka atzeraka eh, korregiteko egiteko momentuan, ba, bueno, taldea izan, denok e, eh, defentsiboki ere eh, lan gehiago egitea eta nik uzet ba lehenengo zatitikan gauza asko atako ditugula. Emaitzi dagokionez hor behera kada bat, edo zulo bat izan zen duten, mm. ez, Real Madrid eta Barcelona eta hola, orain badirudi berriro ere gorantza zatoztela, presioa sentitzen duzue, edo erronka da, txampionsetik hain gertu egon, ez da, mm. baina puntuak behar, hori nola, nola bizi duzue barrutik? Bueno, nik ustet, en, bakoitzak modu desberdina bizitzen dula, ezta? Egia da, ba, bueno, batzuk igual presiori bai notatzen dutela, beste jokalari batzuk nire kasuan, ni lasainago, ezta? Nik e, taldeak e, partiduak ondo kompetitzen ditula, eta partiroz partiduro, ba, bueno, handlik eta gehien ematen badugu, irabazteko aukera asko ditugula, ezta? da? Nik eta urten oso talde kompaktua garela gauza askotan, bai defentsioki jende asko ondo iten lane, atzean, ba, egia da, ba, zuk esan ez e, horretan, ba, kosta egintzitza egula, ez da? da, e, nik eukin nun sentsazioa, ba, beraiek irabazi baino gehiago guk partioa galdu genitula, eta hortik datoste galdutako emaitzak, ezta, e, guk ondo egiten badugu e, beti guretzako izango direla, eta mendikan aurrea, ba, bueno, final bat izango baritz bezala, ezta, badak e, partio gutxigo falta dira, eta bigarren postu hori gabak ertu goda gola, eta guk bigarren postu hori nahi dugu, eta aber, bukaeran ba hor bukatzen dugu e, entrenatzaileak esan izan du du plantilla e, zabalegia ere ez daukazuela, gero lesio arazo batzuk ere e, izan dira rotazioak egiteko ba aukera gutxiago nekea nabitza e, e, urte saso honetan. Bueno, egia da, ba, bueno, plantilla motxak izateak, ba, bai, iru egunez jokatzeko partioetan, ba, kosta egiten dela, ez da, e, nik normala da, pertsona garela, baina, bueno, hortaz biziga, ezta, egeroz eta hobeto gogaude prestatuta, egeroz eta gehiago zaintzen gara, e, bai fisikoki, bai ze jaten degun, zelo egiten degun, e, gure egun eurokoan, eta nik dagoela gakoa, ezta, e, naiz, e, orduan eta profesionalago balmazara orduan eta gozak errixagoa dira, ezta, nik uzet, taldea ondo dagoela, egia da, bueno, lesioen aletikan suerte hori ere izaten ari galera, badakigu, bueno, lesio gogorak ditugunean gogorak direla, baino, bueno, ez gaudela horren beste jokalari lesionatuak, eta nik uzet, bueno, jarraitu bar degula, ezta, e, zuten bezala partio gutxi falta dira, aliketa gehien egon, alik eta hoenen iritsi, eta ber, bueno, iru puntuak beti guretzak diren. Eh, bueno, comentado eso, partido gutxi falta días, eh, bueno, argi dau lau talde za osiela, lortzeko, zeintxu pentsatzen dozu, hor atzetik datozien artean, eh, aurkari gogorrenak, gero arriskutsuenak direla, ez bergatik. Bueno, nik uste Real Madrid, Atletico Madrid eta gu gaudela ez da, hor hiru taldeak, e, orain Real Madrid dire iru partio faltatzkiko jokatzeko, baina hor, hor egongo da, ez da, egia da guk e, jokatu ditugula goikoen kontrapartio guztiak, hemendik aurrera e, atzekoa faltazkigula, gula, baina nik taldean esan ditena, ez dakit orain txibertan zer dan zaiagoa, berako postuetan jokatzen ari aurka jokatu edo goran dauden aurka jokatzea ez da, nik ustez partio gogorak izango ja denak, beraiek beraien aurka partio asko azkate eta beraien arteko partio horretan ba, irabazle izaten den horrek pues, ba, seguraski gertuago izango dugula eta guk bueno, gure jarraitu behar dugu, atzera alik eta gutxien begiratuz eta seguraski guk partio guztiak irabazizkero ba, guretzat izango dela postu hori. Lehiak eta za aldatuz nerea, e, berriz ere dator kopan, Zagit, ze eh, sensazio egin zaudeten, gogoak dizkio zuen, e, eh, amorruak egin zaudeten, e, eh, beldur puntu bat, eh, jakindan olakoa izaten nahi Bueno, ia da, bueno, e, barsa barsa dela eta badakigu ba erronka zaia dakagula, ezta? Da? Baina bueno, guk ere badakigu ze posibilitate dituzgun, eh beraien aurka hemen jokatu genean lehenengo zatean egia zero ta bigaltzen baina sentsazioak onak izan zirela, eh badakigu beraiek nun daude, baina baita badakigu ze momentuetan datorren, ezta? Da? E, eh badakigu beraiek ere lesio asko askatela, jokalari garrantzitsuak ez daudela eta guk ere ba hor saiatu bar gara, ezta? Eh nik ez ez partioa eh botata ikusten, eh ez da gutxiago ere taldeak ilusio asko daka, badakigu gainea kopa guretzat berezia dela, gehien bat ba, bere gure garaiko kopa hori irazi genuen momentu hortan gauden jendiak, eta bueno, ba, hori transmititzen saiatuko gara, eta jo, partio batea zergatik ez ezta. Beste garelderarik ez badago amaitu dutzat ematen dugu prentxaurrekoa. mil esker guztioi. Zoi, zoi.